Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Behar dugu gaur patata ensalada. Ez da betiko patata ensalada, baizik eta diferentea. Eta ikusiko duzu ze emaitza polita eta goxoa izango den. Udako baratzea, elikadura sistemak elikagaien ziklo naturalari lotua egon behar du. Gaur prestatu behar dugu patata ensalada, hortarako beharko dugu patata egoziek eta zurituak, gero botako diogu gatza eta espeziak gure gustora, kanela pizka bat, intxaur moskatua, oregano eta jengibre komino, gatza. Eta gero egingo dugu, beteko dugu bolak, gure patatak initugu bola batzuk eta beteko dugu masa batekin. Eta masa hori besatu behar dugu gaznakin. Bai? Eta limoia erabiliko dugu ere bai. Eta gero rebozatuko dugu intxaurrakin. Xiatu dugu gure intxaurra eta zerbitzatzeko momentuan entsaladarekin. Bai? Orden hasiko gara. Egin dugu pureatu patata guztia. Limoizuko pixka bat botako dugu. Gatza. Patatak potasio handiz du 525 miligramo 100 gramo. Potasiok proteinen sintesiaren erregulazioan parte hartzen du. Gure espeziak, hasiko gara. Intxaur moskatua pizka bat. Gero botako dugu kanela pizka bat. Oregano. Komino pizka bat. Bale, gehitzen dugu olio xurrustada bat.
Eta orain prestatuko dugu gure krema, hau da, gasna krema. Erabiliko dugu gasna. Gasna klase. Une egitu behar dugu oregano pixka bat. Eta ralladura de limón. Hau prest dago, eta orain hasiko gara ertze gauzakti. Hasiko gara gure bolak prestatzen. Hartuko dugu bolatxo bat. Gasnakin beteko dugu. Eta hauek intxaurretik kastuko dugu. Horrela. Beste bat. Benatu gure pizketikiago. Baltzenekien patatakoiko dietan osagai nagusia izanik, elikadura hondamendiaren arrazoi izatera iritsi zela adibidez Irlandan 1855-1857 urteetan. Beste bat prestatuko dugu. Platertxo batean jarriko dugu ensalada. Zuen gustokoa, letxuga, espinaka, remolatxa, eskarola, hori nahi duzun bezala. Gu jarriko dugu untekoan espinaka pizka bat. Eta remolatxa ere bai. Eta orain gure ensalada alinetuko dugu. Erabiliko dugu ozpine, gatza, jengibre pixko bat, limoizukua eta olioa.
Eta hemen gure patata ensalada. Hemen duzu patata ensalada, benetan plater bat koloretsua eta freskoa, bai, eta aukera ora zuen mailetako. Patata ensalada. Osagaiak. Patata. 500 gramo patata egosi zuritu, limoi erdi baten ura. Olio zurrustada bat, espezie egotua, kanela, kuminoa, piper beltza, intxaurra muskatua, hiltzea. Gatza. Bolak pasatzeko intxaur xeatua. Bolen betegarrirako 110 gramo gazna, 110 gramo igurtzeko gazna, 4 menda osto xeatu, limoi baten birrindura, kollara txokada erdi bat oregano. Ensalada egiteko letxuga erremolatxa gorri egosi bat. Katzoz pintzeko 5 kollarakada olio, limoi erdi baten ura, 2 kollarakada ozpin, jengibre eotua, gatza.